Ekonomiaren eta gizartearen garapenarekin konpromiso sendoa hartu duen erakundea dugu Kutxa. Gure ekintzak eta emaitzak oso positiboak dira, eta horri esker fidagarriagoak, errentagarriagoak eta eraginkorragoak gara. Emaitza paregabeekin, marka osperik onena lortu ahal izan dugu finantza sektorean. Sektore estrategikoetan parte hartu dugu, eta talde sendoagoa dugu. Gure sarea zabaldu dugu, eta Frantziako merkatuan dugun indarra areagotu. Interneten erabilera bultzatu, berritu, hobetu. Zer egiten dugu bezeroa hainpoz ikusteko? Hurbiletik aholkatu. Haren asmoak benetan gauzatu. Adinekoei abantailak eman. Eta gazteei baliabide gehiago. Zer egiten dugu gizartearen ongizatean laguntzeko? Ingurumena errespetatzen erakutsi. Gizarte bazterkeriaren arriskuan bizi direnei lagundu. Eta haien premiak finantzatu. Mendekoen asistentzia hobetu. Minbiziari aurre egiten jarraitu. Zientzia zabaldu. Unibertsitateko ikasleak saritu. Kirolaz eta kulturaz gozatu.